taldeak saio berri batera gaur abuztuak 26 astelena elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan gure ohiko kolaboratzailea den Javier Mangadorekin egongo gara eta aurreko saioan hasi ginen gaiaren jarraipena egingo dugu. Sarasate pasalekuaren berririgintza hain zuzen ere. Baina honekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1900 eta batean, Miguel Unamurok euskararen aurkako diskurtso sonatua egin zuen Bilboko Lore jokoetan. Urte batzuk geroago, 1900 eta 1970ean, Parisko feministak ekimen simboliko batengatik atxilotu zituzten, soldadu ez ezagunaren emaztea oroitarazteagatik. Egun berean baina 2000 eta batean, Sakanako emakumezkoen sokatira taldeak podiuma utzi zuen Espainiako eresekia jarri zietenean, Japonian munduko txapelketa irabazi berritan. Eta bukatzeko 2000 eta 2000 urtean, Batasuna alderdia legez kanpo uzteko prozesua abiatu zuen Espainiako estatuak. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Astelenean San Francisco plazan gaueko 10etan gaueko zinema egongo da eta irati filma ikusgai egongo da. Larun batean arratsaldeko 8etan Zubikpeko bertso saioa egingo dute Garesen. Saioa Alkaitza, Amets Arzaiuz, Maialen Lujanbio eta Julio Soto izango dira bertsotan, Ander Aranburu gai jartzale dutela. Jarduera doakoa izango da. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Nafarroako aurrekontua 3.500 milioitik 2015ean ia 6.000 milioira igaro da aurten. 67% igoera da. Zerbitzu publikoek eta langileen gastuak 1.118 milioitik 1.869 milioira hazi denak hartzen dute igoeraren zatirik handiena. Argazki nagusian, bat izeneko txakurrak zuzentzen du artaldea Antonio Alustiari garaipena emateko hartzai egunean, atzo Uharte Arakilen. Titularrean 22. txapela Alustizarrentzat. 22. txapela Alustizarentzat. Hori koloreko berrietan, 3 nafarrek irabazi dute eskubaloiko gazteen munduko txapelketa. Eskuineko berrietan, alde batetik, ikasleen egoitzetan 80%tik gorako okupazioa dago. Beste alde batetik, azterlan baten arabera, abendua gutxieneko kopuruetan amaituko da langabeziarekin. Jarraian, Israel eta Hizbula tentsoan gora egin dute 20 urtean sutruke handienaren ondoren. Azkenik, Lluís Llachsen hitzetan, erkek ez du imitatu behar Bildurentzat emankorra izan daitekeena. Diario eta Barraren titular nagusian, erabat emantzipatzeko Nafarroako gazteen batez besteko adina 29 urtekoa da. 2024ko gazteen diagnostikoak adierazi du 31% lortu duela. Argazki nagusian, inaugurazio ekitaldiaren ondoren, Espainiak eta Frantziak indarrak neurtu zituzten Labrit pilotalekuan. Titularrean, pilotaren munduko hiriburua. 7 herrialdek 22 urtez azpiko 11. munduko txapelketa jokatuko dute atzotik Iruñean. Eskuineko berrietan, alde batetik, Israelek ezustean jo du Hizbularen artilleria Libanon. Beste alde batetik, Osasuna merkatu itxieraren aurrean. Zentral bat falta da eta irteerak gelditu dira. Jarraian, junior mailako eskubaloiko 3 nafar txapeldun. Goiko berrietan, batetik 4.800 euro hartzai eguneko gaztagatik. Bestetik, kadreita bere tomateez arro dago. Bukatzeko udako kontsumoa. Espamaren ondoren eslopa. Gara egunkariaren titular nagusian, Ainhoa Nadiaren ustetan, mugak irekitzea aldaketa latza litzateke sistema kapitalistarentzat. Ainhoa Nadia oñatiarra Katalunian bizi da, eta duela 10 urte hasi zen heziketa sozialari buruzko ikerketak egiten, arraza indarkeriak hobeto ulertzeko.
Argazki nagusian atzoko Marijaiaren agurra Bilbon. Titularrean, Bilbok goxo agurtu du Marijaia. Erdiko berrietan alde batetik Seigako eskolara itzultzea merkeagoa izateko. Beste alde batetik merkataritza gerra autoelektrikoetatik haratago doa. Gainera, Eyes Wide Shut Kubricken agur misteriotsuak 25 urte bete ditu. Goiko berrian, Hezbollaen misilek eta droneek Israel proban jarri dute. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, astelena, giro eguzkitsua itzuliko da. Egunaren hasieran zerua tarteka hodeitsu agertuko da oraindik, aurreko eguneko hodeien hondarrekin, eta barnealdeko zenbait tokitan lainoguneak sortuko dira, baina berehala desagertu eta oskarbi geratuko da. Temperatura maksimoak 4-5 gradu igoko dira. Herri askotan 25 gradura gerturatuko dira eta Ebro ibarrean 30 gradu ingurukoak izango dira. Ipar ekialdeko haizea ahul ibiliko da. Asteartean temperatura maksimoek gora egingo dute berriro eta giroa udakoa izango da. Barnealdean bero puntu batekin. Temperatura minimoak ere 2-3 gradu igoko dira. Giroa eguzkitsua izango da. Erdi mailako hodei eta goi hodei batzuk agertuko diren arren eguzkiari leku desente utziko diote. Iparraldean behe-hodei batzuk ere ager daitezke, batez ere egunaren amaieran, baina ordu askotan eguzkiaz goza ahal izango dugu. Goizean, goiz-hego haizea ibiliko da, eguerdian kostaldean brisa. Arratsaldean, barnealdean haizea iparraldera aldatu eta kostaldean mendebaldetik finkatuko da. Kaixo, lehen esan bezala, orain gure ohiko kolaboratzailea den Javier Mangadorekin egongo gara. Kaixo, zer moduz? Ongi eta zuek? Oso ongi. Bero honekin pixka bat ola, ez, baina... Aurrekoan, eaz ginen Sarasate pasalekoaren berriri gintza horrekin, eta gaurkoan ere horrekin jarraituko dugu, ez da? Bai, hori da. Aitzakia da, orain berriztatzeko aurkeztu duten proiektua, Sarasate pasalekoa da nagusia, zonalde nagusia, baina baita ere badago ondoko zonaldea ere bai eraginda suertatuko dena. Gaur egun bakarrik ikusiko dugu eskuineko aldea, nolabait esateko, hau da, zenbaki, pasalekuko, zenbaki bikoitien aldea. Foruen monumentura begira, eskuina. Eskuinaldean, hori da, oso ongi. Orduan, handik hasita, Foruen monumentutik hasita, aurkitzen dugun lehendabiziko etxea, edo etxe multzo handia, da Espainiako bankuetxea gaur egun, azkenean izan zena bankuetxeren etxea, Espainiako bankuetxeren etxea izan zena, gaur egun ja ez da, dago momentu zutzita, erabili gabe, baina lehen beste hainbeste erakunde eta izan zuten egoitza han, hartu zuten egoitza. Pensatu behar dugu, aurreko egunean komentatu genuen bezala, Sarasate pasalekua printzipioz zela lubanarroa, harresien lubanarroa, beraz zuloa, hori beteta dago. Eta hortik hegoaldera dena da lautada bat, gaur egun zabalgunea, dagoen zonalde hori, eta irigindu nolabait esateko, irigindu egin zen, urbanizatu egin zen, harresi zaharrak eraitsi ondoren, eta harresi berriak eraiki zuten bitartean ja hasi zen urbanizatzen, irigintzen zonalde hori, ez? Korratu behar dugu harresi berria 16. mendeko harresia, bada guretzat zaharra eta gainera ja ez dago, eraitsi zuten 20. mendearen hasieran ere bai.
Zonalde hori guzia geratu zen harresien barru. Lehen harresitik kanpo ziren eta 16. Mendetik aurrera geratu zen harresietatik barru. Orduan, hirigindu egin zen zonalde hori guzia, pentsatu behar dugu, orain arte Carlos Hirugarrena zinearetoak ziren tokitik Ziudadelaraino hori guzia geratu zen harresien barru. Beraz, hori guzia egin zen berri. 16. Batez ere 17., 18. eta 19. mendeetan hirigindu egin zen, urbanizatu egin zen, eta baita ere funtzioak aldatu. Orduan, lehendabiziko etxe hori, Espainiako banku etxea. Hori zen, San Nikolas portaletik hurbilen geratzen zen zonaldea. Harresi berrietan. Orduan, pentsatu behar dugu, San Nikolas portaletik, hau da, Carlos Hirugarrena, orain San Ignacio Eliza dagoen puntu horretatik barrura, handik sartzen ziren gurdi guziak eta garraio guziak, ez? Orduan, zer egin zutenan? Gurdi eta garraio bide hori guztiei zerbitzua emateko edifizio haundi bat. Han, esaten zen, la Casa de los Carros, esaten zen, eta gehiago, zen oso eremu handia da, eremu zabala eta handia. Bertan, orain irakurriko dut, zuletan ekarri dut, zerbitzu asko ematen ziren. Ostatua, iritsi ziren izatera, bi ostatu gainera, ostatua, bi lonja, lastrategi zabala, lastoa gordetzeko, eta pentsatu behar dugu zaldiak sartzen zirela, orain bazka emateko, ez? Bazka aletegiak ere bai, zalditegi estaliak, kaballerizaz, eta estaligabeak ere bai, garajeak, zaldiak ferratzeko tokia, beraz ere zerbitzu pneumatikoen gaur egun gurpilak ez mantentzeko, albaitaria, noski. Tailerra, gurdi eta diligentzietarako, zatu behar dugu, garraio, bidaiarien garraioa egiten zela ere bai, gurdiz, diligentziaz. Eta zutegiak arotzentzat, ferra fabrikatzeko eta, bazen ere bai, han zutegi bat. Denetarik egiten zen. Dena. Azkenean izan zen gaur egun esaten duguna garraio hiri bat. Garraio hiri txiki bat, ez da txikia, una ciudad del transporte, han bertan antolatu zen. Kontua da, gero ia, 19. batez ere, 20. mendean, hori guzia, bizi modu hori guzia, garraio modu hori guzia desagertu zela, ez? Baina azkenean, ostatua bai geratu zela. Ostatua bertan geratu zen urteetan eta urteetan. Eta orain zer dago hor? Nola? Gaur, Espainiako bankuetxea. Espainiako bankuetxea eta San Ignacio Etorbideko lehendabiziko etxeak. Osea, 2 lau eta, uste dut, 6. 2 lau eta 6 zenbakiak, zonalde, etxe multzo, manzana hori guzia zen hori, garraioarako zuzendua, ez? Gero, hau guzia, komentatu dugun guziak, 18. mendean egin zen, ez? Gero, 19. mendean, udalak aldatu zuen, eta egokitu zuen alondegia, alondiga esaten dena, ez? Alondegia. Zer zen aletegia handi bat. Aleak granoak eta biltzeko, gordetzeko tegia handi bat. Orduan jazen Valentzia pasalekoa zen ordurako. Pentsatu behar dugu ere bai, aurreko egunean komentatu genuen bezala, Sarasate pasalekoa ez zegoela.
osea, printzipioz ez zegoela. Eta hori guztia zen Takonera, alderdiaren izena zen Takonera. Eta heltzen zen gaurko Takoneraraino, hori guztia. Gero, ja 19. mendearen bukaeran, 1885ean, Espainiako bankuak, bankuetxeak erosi zuen. Eremu hori guztia, lehendabiziko zatia, zera pasealekuan dagoen zati hori, Espainiako bankuetxea erosi zuen, eta han eraiki zuen bere bankuetxea. Printzipioz, bi solairu bakarrik, behiko solairoa eta lehenengo solairoa, zegoen bakarrik, eta gero ja beste solairu bat, gaur egun ez dakit hiru edo lau, ez dakit zenbat diren, ja eraiki zuten. Hemen apuntatuta daukat, zera arkitektoak izan zirela, Angel Astiz eta Jose Jarnoz. Jarnoz apellidua oso ezaguna da Iruñean, arkitekto saga handia, luzea, zera osatu zelako, ez? Eta gaur egun ja ez dago bankuetxeak, Espainiako bankuetxeak utzi zuen, eta utzi dago. Ez dakit zertan erabiliko duten, baina printzipioz han dago, zerbitzurako egokituko duten. Ikusiko dugu. Gero, orain buruz imaginatzen baldin badugu zonaldea, aurkitzen da patio bat. Badago sarbide bat, eta barruan dago etxearteko bat, patio bat, ez? Eta ikusten da kanpotik, ez? Eta esi batetik itxita dago, burdin esi batetik. Lehen bazegoen, berdin, eta baina esia zen diferentea. Burni esi bat, eta zegoen burnizko esi horrek badu bere historia ere bai. Oso dotorea zen, ikusgarria, galdu da, tamalez galdu da, ez? Baina ikusgarria zen, eta baina ez zen bertarako zera egokitu edo fabrikatu. Hori ekarri zuten San Francisco konbentutik. Eta San Francisco zegoen San Francisco plazan. Gaur egun eskolak diren eremu horretan. Konbentu handia eta bere elizan bazegoen esi hori, pentsatzen baldin badugu, imaginatzen, gogoratzen baldin badugu, orain katedrale barrukoa, nola dagoen, aldarea eta jendearen artean badago esi handi bat, esi dotore, horren antzekoa. Kontua da, komentu hori kendu zutenean, aprobetsatu egin zutela, zera bertan paratzeko, ez? Gero ja, erreformak eginda eta esi hori desagertu zen. Eta galdu ezen, galdu baino lehen agertu zen txatartegi batean. Olako zera toki batean utzita, gaur egun, garai hartan Lizarrarako errepidea zen tokian, gaur egun Pio Hamabi garrenan, zera etorbidean. Han zegoen txatartegi bat, eta han agertu zen, eta handik desagertu. Eta medio handikoa zen. Hori izan zen galera, historialarien ustez oso galera importantea. Gero, horrekin batera, hurrengo etxea, baina pare-parean, itxasita, ez zegoen utzunerik bertan, zegoen Misericordia etxea. Gaur egun, etxagotzen dugu, Vuelta del Castillo, Gaztelu Goibelean. Misericordia etxea oso erakunde zaharra da. Agertu zen 16-17 mendean. Iruñean beti izan da tradizio handia, Iruñean eta Gasteizen ere bai, kuriosoa da. Hiri askotan ere bai, baina hemen oso errotuta zegoen, eta Gasteizen ere bai, ongintza, benefizientzia nola baita esateko, ez? Oso babestua zegoen erakundeen partetikan, bai diputazioen partetikan, bai udalaren partetikan. Eta hasieran baziren nola baita esateko erakunde batzu diferenteak, bat adibidez umezurtzak hartzeko
beste batzuk pobreak hartzeko, beste batzuk ospitalea, bat zegoen ere bai ordena pixka naste borraste bat, eta azkenean erabaki zen zentralizatzea, erakunde bakar batean, eta horrela sortu zen miserikordia etxea. Hori beste programa batean igual komentatuko dugu, ze historia da oso luzea eta oso aberatsa. Baina zer ikusia dauka gaur egun? Bai, berdina, erakunde berdina zen. Kontua da, eman ziotela ezera orube hori, solar hori, tan eraiki zuten sekulako etxe puska handia. Osa, pentsatu behar dugu gaur egun, Espainiako bankuetxea, osa, patio horretatik hasita, orain postaetxea dagoen tokiraino, hori guztia, etxe haundi ikaragarri handia zen, 3 solairukoa, guardilla eta dena, eta oso zabala, barrura joan da, heltzen zen Lizarra kaleraino heltzen zen. Binkulo plazaren zabalaren osoa harrapatzen zuen. Handia zen, jende asko zegoen barruan, ez? Zegoen patio oso patio polita, lorategia eta iturria eta dena, baina betidanik ibili zen gaizki diruz. Lagunduta zegoen, udalak lagunduta, diputazioan lagunduta, baina nala ere beti eskaz. Orduan, hainbeste, diru bide antolatu ziren barruan, aroztegi bat, barruan, alokatzeko, hainbat, saltza horietako bat, eta azkenean ere bai frontoi bat, pilotaleku bat. Aprobetxatu zabalera osoa, egin zuten pilotaleku bat, heltzen zen, gaur egun Fernandez Arenas kalea dagoen maila, nivel horretan, heltzen zen. Zergatik, hemen, Iruñan beti izan da afizio handia pilotan, ez? Pilota izan da, kirol nagusienetakoa. Baina ez frontoi itxietan egiteko gaur egun ezagutzen dugun bezala. Baizik eta bastanen egiten duten bezala plazan. Ziren irekiak, ez? Horma bat alde batetikan eta errebote bat beste alde batetikan. Orduan harresi berriak eraiki zituztenean, 16. mendean eta takoneran geratu zen, takonera zaharra, Sarasate pasealekua eta inguru guzia, toki asko, toki zabala geratzen zen libre. Eta orain parlamentua dagoen eremu horretan, pixka bat aratago ere bai, hegoalde alderago, han osatu zen pilotaleku bat, baina lege zaharrean egina, pilotaleku irikia eta zabala. Plaza jokoak egiteko. Joku zaharra, el juego viejo. Lehengo jokua, pilota modalitatea zen olakoa, ez? Joku zaharra. Eta hori hasi zen irigintzen ere bai urbanizatzen eta orduan desagertu zen, ez? Horrek ere badu bere historia, beste igual momentu batean kontatuko dugu, bere historia oso bitxia, oso herrikoia zen, baina izen ospe handikoa, ere bai, ospe handikoa. Eta hori desagertu zen, baina pilotaren afizioa jarraitzen zuen, ez? Orduan, osatu zuten alde batetikan frontoi hori, eta bestea joku zaharra zenez, honi deitu zioten joku berria, el juego nuevo, esaten erderaz, esaten zitzaion, ez? Eta orduan bazen, hori pilotaleku, ederra, alokatzeko. Eta hola, alokatzearen diruarekin, pizza bat, miserikordiatzea laguntzeko, ez? Baina eskasa zen ere, bai, arraz eskasa. Orduan, antolatzen ziren partiduak, partidu ederra gainera, baina baita ere zaleen arteko partiduak, ez? Gaur egun, labrit pilotalekua alokatzen den moduan, alokatzen zen ura ere, bai. Hori izan zen, 20. mendera arte. Bai, 20. mendera arte, itxoin, begiratuko dut badezpada, bai.
gutxi gora bera. Kontua da, frontoia, pareta, horma, zegoen Sarasate pasalekuaren aldera. Zegoen horma, gero sare bat goian, pilotei eusteko, baina nala ere pilota batzuk gainditzen zuten altuera hori guzia, eta erosten zen pasealekuan, Sarasate pasealekuan. Orduan jendean paseatzen eta bapatean pilota bat, ez? Orduan, alakoak gertatzen zirenean, orduan jendea, ikusleek eta hola, eta pilotariek beraiek, oiukatzen zuten, takonera! Oiu bat, abisatzeko beste aldean zegoen jendea, pilota bat eroriko zela. Baina, pilota gogorrak dira. Pilota gogorra, bai. Ze, han egiten zen jokua, frontoi itxien jokua, baina joku zaharra ere bai. Orduan, bueno, bi aldetara egitekoak, ez? Orduan, bueno, pilota sendoak. Hori azkenean irigindu zen berriz, urbanizatu zen berriz. Pentsatu behar dugu, San Ignacio etorbidetik, gaur egungo, San Ignacio etorbidetik, posta etxeraino, alde hori guzia, dira, igual, iaia 200 metro, oso zonalde handia, hori guzia zegoen itxita, ez zegoen tartean kalerik, ez? Orduan, garraioak hasi zirenean batez ere automobilak, ez? Zirkulatzen eta hola ibiltzen, orduan sarbide bat eta aterabide bat behar zen. Orduan, Miserikordia etxea bota zutenean, Miserikordia etxean, pentsatu behar dugu, orain aurkitzen du data, frontoia ere bai, 1922 arte, 20. mendean. Orduan, egin zen Miserikordia etxe berria, Gaztelubi belean, Buelta del Castillon, eta orduan hori bota zuten, etxe berriak, gaur eguneko etxeak egiteko. Eta aprobetxatu zuten ere bai sarbidea, aterabidea, pasalekuko aterabidea gaur egun García Castañon kalea dena. Ezen existitzen García Castañon, eta orduan egin zuten ura, ez? Eta García Castañon kalea dago frontoia dagoen tokian. Zabalera hori zen frontoia. Kontuan hartzeko besterik gabe, lehen frontoi bat izan zen. Gero sortu ziren besteak, ez? Labrit, Euskal Jai, bazegoen San Agustin kalean beste bat, aintzinakoa. Baina, frontoi hori desagertu zen, egin zen kalea, García Castañon, eta zergatik García Castañon, zergatik izen hori? García Castañon tipo berezi bat ezan, famatua, bere momentuan ezaguna zen, Vicente García Castañon, gizon hori zen mehatze ingeniaria, ingeniero de minas, mehatze ingeniaria. Eta tipoa, ipurterre zen, nolabait esateko, emprendedorea ez, eta diru asko egin zuen, eta azkenean ez zuen seme-alabarik izan, uste dut, eta orduan, oinorde guzia, herentzia guzia, utzi zien udalari eta diputazioari. Eta orduan, biek eman zioten gero Miserikordia etxerari, etxe berria egiteko, gaur eguneko etxea egiteko, eta hola. Beraz, agertzen da, García Castañon gizon hori, agertzen da ongile moduan Miserikordia etxearen partetikan, ez? Eta handago Miserikordia etxe berrian, badago plaka bat bere oroimenez, ez? Ongileak, bienetxor eta agertzen da. Gizon hori ezkondu zen, eta bere emaztea ere bai, ados zegoen eta hola, beraz emaztea ere ongile moduan agertzen da, eta da Trinidad Fernández Arenas. Eta biak agertzen dira plaka hartan. Eta horregatik García Castañon kale horri eman zioten horren izena, baina tartean dagoen, zeharka dagoen bestea da Trinidad Fernández Arenas, bere emaztea. Bi kaleak elkarrekin daude,
haiek bizitza osoan elkarrekin egon ziren bezala, orain jarraitzen dute elkarrekin kaleak izendatuta, ez? Polita. Bai, oso historia bitxia, ez? Bueno, kontua da, hori guzia, desegin zen, Etxeberriak, kalea eta Etxeberriak egin zen, eta gero muturrean, postaetxea dagoen tokian, han zegoen beste eraikin haundi bat, eta zen binkulo. Eta horregatik ondoan dago binkulo plaza, ez? Binkulo, eta zer zen binkulo? Pues, bazen, ogia kudeatzeko, erakunde haundi bat, erakunde nagusia, eta zergatik ogia? Pues, ogia da oinarrizko jakia, ez? Elikagaia. Orduan, bazegoen okindegi asko, Iruñean eta inguruan, toki guztietan dago okindegiak, ez? Baina, bazegoen arriskua, okinen artean nolabait adostasuna heltzeko eta espekulatzeko, prezioarekin espekulatzeko, ez? Prezioa igo. Eta hori izan zen, arrisku hori gaur egun iruditzen zaigu ezinezkoa, ezin imaginatu, ez? Baina garai hartan oso importantea zen, batean, bazen grupo de presión bat, indarra handia zuten, ez? Eta egin zezaketen, holako manejatu zezaketen, nolabait esateko, erakundeak. Udala eta bortxatu iria. Nahi zuten prezioa jartzen, ez? Orduan, horregatik udalak, ez bakarrik Iruñan, hiri askotan egin zen bezala, erakunde bat sortu zuen, binkulo izenekoa, han ogia eta garia eta hori guztia eta irina izateko, gordeta izateko, nolabaiteko oszilazio horiek, gora-bera horiek, prezioen gora-berak baretzeko eta problemik ez izateko. Eta horregatik oso erakunde importantea izan zen, aurreko mendeetan oso importantea. Hori izan ezean problema handiak izango ziren, problema herrikoia esan nahi dut, holako matxinadak inkluso gera litzezke, ez? Pentsatu behar dugu, adibidez, Amerikan, garai hartan eta ingurugiro horretan geratu zela la guerra del té, por el té, areago ogiarekin. Bueno, pues binkulo etxea zen oso etxea handia, harrapatzen zuen ere bai, binkulo plazako zabalera osoa ere bai, gaur egun ja ez da existitzen, ez? Kontua da, halako batean, binkulo ja desegin zen, problema hori desagertu zen, gaur egun ja ez dago, eta lehendabiziko zatia, lehendabiziko orubea, ederra, plazaren, pasealekuaren aldekoa, saldu zutela eta orduan posta etxea jarri zutela, ez? Gaur eguneko posta etxea. Eta beste aldea, Lizarra kaleraino heltzen den orubea, han Etxeberriak eraiki ziren. Hain zuzen, Victor Eusak egin zuen, etxe handi hori, orain badago kafetegi bat, behian eta, badago nahiko handia, eta nahiko ongi egin omen zuen, ze bera bizi zen han, arkitektoa bera bizi zen han, beraz, toki erra zen, ez? Hori egin zen, ez? Eta plaza, gero binkulo plaza, ere bai, beste egun batean komentatuko dugu, badu bere historia ere bai. Eta orduan, lehendabiziko kale txiki hori orain postatzea dagoen tokian, kale hori, zen lehendabiziko Sarasate, lehendabiziko San Miguel kalea. Jarraitzen zuen, San Miguel kalea, gaur eguneko San Miguel kalea, Belena zena, bere momentuan Belena, gaur egun kalea, zeharkatzen zuen paselekua, takonera, garai hartan, eta jarraitzen zuen handik, zeran norabide berean. Orduan, zen San Miguel kalea. Aldatu zuten, ja pasealekua osatuta, aldatu zioten izena, eta jarri zuten
gaur eguneko izena, Vinculo. Calle del Vinculo, badago kalea eta plaza. Jarraituz, badago gaur egun etxe moderno haundi bat, etxe, ez dakit, 10, 11, ez dakit zenbat solairu ditu, asko, ez? 8, 9, 10, nonbait, ez? Baina lehen zegoen etxe txiki bat, osea, Vinculo kalea eta Alondegi kalea, bi kaleen artean, zegoen etxe multzo hori, zen etxe bakarra, eta zen bainu etxea. Osea, jendea bainatzeko etxea, bai. Osea, klar, bizilekuetan, etxeetan ez zegoen baino gelarik, orduan, han bainatzeko, eskasa ziren, ez? Eta orduan, horrek ere badu bere historia. Eraiki zutenean, erabili zuten harriak ziren San Lorenzo elizako harriak. Baina San Lorenzo zaharra, San Lorenzo eliza, gaur egun ezagutzen dugun bezala, aurrealdea zen arras diferentea, zen dorre haundi bat, la mirabile esaten zena. Dorre ikaragarri handia. Harrezien zati nagusi bat, ez? Azkeneko zatia zen. Beraz, defendatzeko. Bazegoen atea ere bai, San Lorenzo atea, eta orduan defendatzeko sekulako dorre puska bat. Kontua da, harrezia botata eta geratu zela dorre hori, baina hainbat gerretan eta hainbat salsatan, beste egun batean igual komentatuko dugu ere bai, bombardatuta suertatu zen, behin baino gehiagotan, eta azkenean, 19. mendean, suertatu zen en la guerra de la convención, esaten dena, oso kaltetuta. Ja, arriskuan zegoen erortzeko. Zezen, ikaragarri handia, gaur egun dagoen bezala, baina askoz ere handiagoa, altuagoa. Eta orduan, botatzea erabaki zuten, eta bota zuten, ez? Eta orduan, harri horiek, batzuk, ongi geratzen zirenak, erabili ziren, bainuetxea, Sarasate Pasealekuko, bainuetxea eraikitzeko. Eta, gaur egun, pentsatu bergo, eta nolakoa izango zen bainuetxe bat, jendea bainatzeko etxea, ez? Balneario, iaiak antzekoa, bazen oso bitxia. Barruan, barru alde guzia, zen patio bat lorategia. Oso polita, jendea relajatzeko. Iturri batekin eta hola, ez? Gero, hemen daukat ere bai apuntatuta, txuletan, bazegoen, zerbitzua antolatzen zen inguruan, ez? Bainu zerbitzua. 5 gelatxo marmolezko bainuontziekin. Batean, eratzen modernoak, batean bikoitza zen, zenar emazteak batera bainatzeko. Bat bakarrik, Beste 16, hori zen kategoria handinekoak. Gero, beste 16 gela, zeuden zinkezko bainuontziekin. Hori zera merkeagoak, jende arruntarentzat eta dutxa bat, bakarra. Dutxa ezen erabiltzen, dirudienez ezen ohitura jendea dutxatzeko, bezita bainatzeko. Eta hemen agertzen da, testuetan eta oso gutxitan erabilia. Erabiltzen zen oso gutxi. Baina, bazegoen bat, ezpala, jende modernoarentzat edo nonbait. Gero, bezero bakoitzari sartzean, ordainduta, ematen zieten kamisoi bana. Orkatileraino heltzen zena, hori zen bainatzeko. Osa, bainatzen ziren horrekin. Horrekin, ez biluzik, horrekin. Naiz eta bakarrik egon, Orduan garbitu gutxi egingo zuten. Baina kontua da, gibeletik irekia zen. Pentsatu behar dugu gaur egun ospitaletan ematen duten kamisoi horiek, antzekoak, azpitik libre, ez? Horregatik, azpitik garbitzeko, ez? Zu zeu, azpitik garbitu izateko. Baina, beti ere ez salita, gorputza ez salita. Dirudienez izango zen, bezeroak berak bere gorputza ez ikusteko, eta, hola bai, morala gordetzeko, ez? Xaboi pastilla bat, ere ematen zieten.
Eta horrela funtzionatzen zuen. Bazegoen zaindari bat, eta zaindari batzuk izan ziren, baina bat oso ezaguna zen Marcelina Zurrututza. Eta egon zen zaindari 60 urtetan. Osa, pentsatu, bere bizitza osoa zaindari etxe horretan. Gero, hemen apuntatuta daukat ere bai, Orubea, bainuetxea eraikitzeko erosi zuenaren izena, Deogracia Zintzausti, Iruñeko kontratista bat zen, erosi zituen harri horiek, San Lorenzoko harriak, 10.000 kobrezko txamponetan. Hori izan zen saria, eta gordeta dago. Etxea zen nahiko handia. Osea, baziren, batez ere kanpoko aldeko tokiak eta gelak eta ez ziren erabiltzen, eta orduan alokatzen ziren ere bai, alokatu egiten zirentan, hainbeste, zea denda eta komertzio jarri ziren, han egon zen adibidez Iruñeko bizikleta kluba, lehendabiziko bizikleta klubaren egoitza, el Club Ciclista de Pamplona, han egon zen, eta beste hainbat, zera saltoki edo olako komertzio antzekoak, ez? Beraz zen multizentro bat, nolabait esaten du, multizentro bat. Osea, jendea, dirudienez, joaten zen nahikotxo bainatzera, taldi berean, erosketak egiteko eta kontuak egiteko, ez? Osea, morearen antzeko. Hoxe da. Baina Iruñeko erdi-erdian, ez? Erdigunean. Bale. Eta, bukatzeko igual, pixka bat, bukatzen zaigu, ez, alde hori guzia. Azkeneko etxeak, baziren lau etxe, azkeneko etxe multzoan, lau zenbaki, gaur egun parlamentua dagoen tokiraino, ez. Gero Navas de Tolosa, Jango Asi Miranda kale etorbideraino, ez, gaur egun. Etxe horiek ere, garai hartakoak dira, ziren, hasi dira botatzen. Bakarrik geratzen da, nik uste dut, jatorrizkoa, azkenekoa, eta nabaritzen da, txikiagoa da, eta estiloa da diferentea, eta gainerako hiruak, etxe modernoak dira. Eta aurreko egunean, komentatu ez genuena, beste aldean, osea, parlamentutik beste aldean, beraz, zenbaki bakoitien aldean, zegoen, azkeneko etxea zen oso handia ere bai, Casa Alzugarai etxea. Nahiko importantea, bere momentuan izan zen, hori guztia gertatu baino lehen, takonera izan eta baino lehen inkluso, izan zen kuartel bat, izan komentu bat, izan ziren, historia da nahiko luzea, ez? Baina azkenean, etxe hori egin zen. Etxe dotorea zen, nahiko dotorea, eta han gobernu zibila, Nafarroako gobernu zibilaren egoitza izan zen. 19. mendean, bukaeran, eta 20. mendearen hasieran inguru hartan. Garai hartan gertatu zen gamazada, alde batetikan, eta beste hainbat zera gora berak ere bai, ez? Eta orduan, toki hori, osea, pasealekuko azken zonaldea, parlamentuaren aurreko zonalde hori, bihurtu zen manifestaldien tokia, ez? Bilgunea, nolabait esateko, ez? Adibidez, gamazaren manifestaldi itzela, 25.000 persona, pentsa ezagun, bildu zirenan, manifestaldi hori han bukatu zen, gobernu zibilaren aurrean protestatzeko. Gobernadore zibila zen lehengo errege ordea, osea, estatuko ordezkaria, ez? Protesta egiteko, gero ere bai manifestaldi katoliko handi bat egin zen, 1906. urtean, moralaren alde eta erlijioaren alde eta hori guzia. Orduan, nahiko toki mugitua izan zen ere bai herrikoia. Eta honen beste bukatzen dugu gurea gaur. Eta zer geratzen zaigu hurrengo egunerako? Geratzen zaigu
alde honetatik atzera dagoen zonalde hori. Zonalde hori da gaur eguneko proiektuan eraginda, suertatuko da, pasealekua geratuko da oinezkoentzat. Autoak eta ezin izango dira sartu, baina udal garraiobidea ere ez, hau da, bilabesak ezin dira sartu. Orduan, trafikoa eta berrantolatuko da kale horietan, Gartzia Castañon, Alondiga, Binkulo plaza ere bai, zonalde hori guztia nahiko eraginda geratuko da. Eta horrek ere badu bere historia, eta hurrengoan historia hori, ez ja pasealekuko historia bera, baizik eta ondoko zonaldeko historia. Hau izango da. Bueno, hurrengo egunen arte, mila esker berriz ere gurekin Zorregatik. Eta ikusiko gara. Osoki. Gaurkoz, hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo bukatu eguna, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.